Ja laugarrena da. Oso ondo egin behar dugu, pasatu behar dugu bai edo bai. Random! Zer modu zaudete, hirukote? Ondo altzaudete? Bueno, dotore beti bezala. Aitor Arkaitz eta Ander, Bilbotik. Zer modu zaudete? Oso pozik, asko gustatzen zaigu abestia, eta oso pozik gaude. Suposatzen dut abesti honi ere emango diozula zuen ikutua, ezta? Saiatuko gara, bai. Estilo propio, bai. Galder, etorri nirekin. Zer moduz, Galder, ondo? Oso ondo, bai. Nola ikusi dituzu gure mutilak entxegutan eta bar? Ondo, pozik da, bueno, ondo egin dabe, así que arro, bai. Abestiarekin zu pozik edo... Ni pozik zen niretzako da oso abesti importantea da gustoko pillo, da beraiek batzuk ez zuten ezagutzen, baina orain denok superpozik, así que ondo. Zer ekarri duzu hor? Egon ginen Pamplonan jaietan da ekarri duzugu zuretzako. Oso ondo, bueno, hor daukazu de reina. De queen, oso ondo. Nik igual jarringo dut, zuei. Zeratik ez, nik jantzingo dut, hola, exe. Nola ikusten dezue? Piztu. Piztu idaztu, nola ez? Venga, piztu. Piztu koroa. Nola nagoen ja, randomer, bueno, badakizu gainera ni epaia ez naizenez, dozer gauza bidezak edala. Seinalea, zuen txanda da, random. Galder, zu eta ni biok hemen geldiuk gara, begira. Goazen barrura. Eta animo! Gerarte, zorte eman, mutilak. Agur! Beldur pizka bat daukat hasierako tonuengatik. Ze tonuak oso basuak dira bestian, eta niri tonu basuak beldurra ematen dizkidate, hori ez, ahotsa pizka bat apurtuta dagoelako, eta ez da asko gustatzen, orduan hortaz beldur pizka bat daukat. Bueno, ja sartu dira, osak gure txanda da, badakizu, ja badakizu nola dijoa mekanika joan, etorri nirekin, eta hirurok ikusiko dugu hemen nola egiten duten gure random. Random, gaurko lehenengo taldea, eta gaurko lehenengo oparitxoa nereari, detailetxoa. Nerea bestelaren laguna duzu, ez daukazu konbentzitzu beharrik, hemen konbentzitzekotan gure epaileak. Hauentzat ez daukazu ezer. Bai, prestatu dugu zerbait. Bai, Sorpresatxu bat. Bale. Ez duen nik horren berri, oso ondo iruditzen zait. Bueno, itxasoa gara, kentzazpiren itxasoa gara beste egokitu zaizue. Bai. Zorteko hotzat duzu zeuen burua, gustatzen zaizue egokitu zaizue. Abesti polita baino politagoa. Bai, oso polita da bestia. Bai. Epailei ere galdetuko diegu, nolako abeste iruditzen zaien kentzazpiren itxasoa gara, erraza den, zaila den, distira zemen abesteko moduko ote den. Neri pilo bat gustatzen zait, batez ere letra oso polita da, eta kantuak ere badauka luzitzeko eta badu bereak, bai. Askotan entzun dudan kantua da, niretzat oso kantu polita eta gustoko dudana, oso mezu positiboa eta itxaropenez beteriko mezua da. Esan dugu bera, zuen zarete gaurko lehenengo taldea, zuen atzetik beste 4 etorreko dira, 5 banda orotara, eta horitatik 4 jarraitu dute lehian, programan jarraituko dute eta bat aldiz kaleratua izango da. Zuek ote zareten kaleratutako banda hori edo salbatzen den horietatik bat, hori saioaren amaieran jakingo dugu. Prest? Bai. Ia lortzen duten bertsioa euren terrenera ematea, hori baita azken finean bertsioaren helburua. Begiratu atzean, hortzimugak zutan, gure begien zerutan. Begiratu maitea, amildegi ertxan, biziak ia ametsa. Ez bilatu gauean, bertsio berria, izarrura.
galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Lehenengo zatia? Primeran? Bai, ezta? Guazen ba. Akustikoa gazatida gatza bazinetie. Azekidan egun dio apurtzu bete... Bide gurutxean, utz ditzagun beldurrak atxean. Hildibo berriak, irurekin, ezta? Hildibo berriak. Hori da. Behar bada, baina gure bizitza izan da. Mendetako kanta erditu da. Gure ordua heldu da. Ez galdetu inoiz zer galdu genuen. Ointze, hau da gero dator sorpresa. Bai, noiz, orain? Amaitzen da benean kanta. Ah, bai, amaitzen dutenean. Bueno, badio. Malko haiei esker, orain itxasoa gara, orain itxasoa gara. Ta ez galdetu inoiz zer galdu genuen, negar egin genuenean. Malko haiei esker,